hau geldotuta ikusten duten hainbat eta hainbat gizon emakumea bertzaleri esan, motorra piztuta dagoen motor hori aspaldian kooperatibek, euskalgintzak, ikastolek, langileek, herri honetako enpresari txikiek piztu zuten motor hori mugitzen hasteko garaia dela. Ta guk mugitzeko alden guztia egingo dugula, akulu izango garela. Eta esan, etorkizuna lanabes batzurik gabe ez dela posible izango ikusten dutenen guztioi, gu saiatuko garela lanabes horiek guretzako hartzen, guretzako hartzeko bidea egiten. Hori da estatua lanabes horiek eukitzea. Eta esan gazteei euren etorkizuna bermatuta ikusi nahi badute lanabes horiek gabe ez dela posible izango. Guk hitz ematen dizuet, badakizkigu zeintzuk diren herri honen lehentasunak. Badakigu lehentasunak direla enplegu duina izatea mundu guztiak. Badakigu lehentasuna dela kalitatezko enplegua izatea mundu guztiarentzat. Arriskurik gabeko enplegua mundu guztiarentzat, jende asko hiltzen delako lanean. Bizitzeko modua emango digun enplegua, enplegu segurua. Badakigu nahi dugula hezkuntza kalitatezkoa, murrizketarik gabekoa, osasungintza egokia, justizia soziala behar dugula, oso zorrotz kontrolatua. Hain zuzen ere berriz ere hasi gara hauteskunde kanpaina askotan bezala entzuten sekulako mezu xenofoboak dirua alde batetik bakarrik joango balitz bezala. Guk diru guztiak zorrotz kontrolatuko ditugu. Batera joaten direnak, behar dutenen gana joaten direnak eta baita administrazio kontseiluetara joaten direnak. Ikusiko dugu non dagoen iruzurra, baina begiratuko dugu non dagoen benetan iruzurra. Eta badakigu non dagoen benetan iruzurra.